Kaixo artistak, hemen gaude, Nerbioi ibaian, ibai garbiketa egiten, eskularroekin, eta momentuz, 10-15 minututan, zenbat gauza hartu ditugu. Latak, plastikoak, baloi bat, 10-15 minututan bakarrik, Kaixo artistak behitu. Hementxe adibideren bat ikusten da, nola, ibaia aztean, nola plastikoak, gramandako plastikoak landareekin gelditzen diren. Beno, momentuz hau hartu dugu, eta behitu. Eta behitu banku bat, behatu zenbat gauza, Horrela. Behitu artistako egiratu hauek hartu duten. Hauze izango da deposito bat edo, plastikoak, hauek ere gainera oso tresna polita daramate, zikintzeko, eta holan, super ondo. Eta begiratu hementxe justu, ibaiaren ondoan, hartu dugu. Badiru hemen bideak endu zutenean, esan dezagun erori egintzela, eta behitu zenbat, hartu dugun urtik. Hortxe dago, hortxe esaten ari gara. Eta beno gauza gehiago hartu ditugu, behitu. Behitu gauze. Kurioso, Ea ba. Kaixo artistak, begiratu zenbat gauza hartzen ari garen. Plastikoak, behitu, alambreak, hortxe. Justu hemen amurre horreka jaisten da. Hemen badirudi lehen arropa garbitzen zela. Behitu. Eta oraindik gauza batzuk jartzen ari gara, Kaixo artistak begiratu. Hauze da hartu duguna. Hauze da hartu duguna, behitu. Hemen kalkulatzen ditu, 10 kilo, Behitu, honetari. Horan, gehi hor kanpoan utzi duguna. Ea kontzientzia har dezagun. Behitu. Hau izan da azkenengo poltsa. Beno artistak, hemen usten dugu. Hemen dago guk hartutakoa, kopuru esanguratsua da, nire ustez, pertsona batzuk elkartu gara. Eta bueno, momentuz horrela ere grabatuko dut, kontzientzia har dezagun. Zeintzuk dira ikusi ditugunak? Hau? Espezien baditzaileak. Eta beste hau. Eta hau, ibaia josita dago. Eta gero dortokena, baina ez ditugu ikusi. Dortoka zelan da, Galapagoa, Floridakoak, ezta? Floridakoa, Bueno.